Gure eskualdean Osakidetzak ematen duen osasun zerbitzuaren gaineko salaketa egin nahi dugu. Denbora daia da osasun zerbitzuaren privatizazioaren mamua dugula gure gainean. Denbora eskualde honetako herritarrek osasun zerbitzu publiko baten aldeko aldarria egin zutela. Horren lekuko bildutako 16.000-tik gora sinadurak, buruturiko manifestaldi jendetsuak, zein gaur hemen beraien ordezkari garen alkateon agerraldia. Osakidetzak entzungor egiten dio eskualdeko herritarren oihu argiari, entzungor zerbitzua jasoko duten herritarren eskariari. Gu gara zerbitzua jaso behar dugunok eta inork baino hobeto dakigu zer nahi dugun. Hemen Osakidetzaren aldetik erakutsitako jarrera itxia salatu nahi dugu. Ez digute entzun nahi, ez digute kasurik egin nahi. Erabaki antidemokratiko bat da, herritar eta ordezkaritza instituzional gehiengoaren aurkakoa. Beraien jarrera argia da, osasun zerbitzu publiko unibertsalaren privatizazioa, eskubide unibertsal baten zerbitzuaren privatizazioa. Krisiaren ondorioz irtenbidea eman nahi omen diote eskualdean dugun gabeziari. Eskualdeko ospitale publikoaren faltari hain zuzen, baina egitasmo hau aspaldikoa da, krisi hau aurretikoa. Beraz, krisia argudio moduan erabili nahi dutela diogu, aspaldidanik eskua sartu nahi zioten gai bat izan arren. Horrela, Euskal Autonomi Erkidegoan osasun zerbitzuaren inguruko esperimentu bat egin nahi dutela iruditzen zaigu. Eta beldur gara zenbakiak ongi ateratzen bazaizkie, ez ote duten kudeaketa sistema hau beste eskualdetara zabalduko. Hau, beste eskualdetara zabaldu aurretiko froga dela deritzogu. Guk, topak, osasun publikoaren aldeko plataformak, egiten duen aldarriarekin bat egiten dugu, eta osasuna eskubide unibertsal gisa gauzatzea nahi dugu Euskal Herriko beste eskualdeetan gauzatzen den bezala. Ez dugu gure eskualdeko herritarrak bigarren mailakoak izatea nahi. Osakidetzak historikoki gurekiko izan duen zorrak kitatzea nahi dugu eta ez egin nahi duten moduan areagotzea. Horregatik, osasun arduradunei esan diegun moduan, aurreko astean klinikarekin sinatutako hitzarmena ez gauzatzea eskatzen diogu. Espezialitateak Asunción klinikaren esku ez ustea hain zuzen. Gure aldetik, herritarren nahia gauzatzeko borrokan jarraituko dugu, eta eskualde honetan eman beharreko osasun zerbitzua 100% publiko izateko aldarriaz jarraituko dugu. Horregatik, larunbat honetan, Tolosan eguerdiko 12etan osasun zerbitzu publikoaren alde gauzatuko den manifestaldian egongo gara, eta herritarrei bertara joateko deia ere luzatu nahiko genieke.